Kaixo, zer moduz bete, bideo labur honen bitartez gaur sentsore digitalei buruz hitz egin nahi dizuet. Lehenik eta behin definitu beharko genuke zer den sentsore digital bat. Digital hitzak 0 edo 1 esan nahi du, ezta? Sentsore digitalak izango dira azken batean kontaktu bat itxi edo ireki arazten duten elementuak, bai? Horrela, irekita dagoen kontaktu bat itxi daiteke magnitudeen baitan, alegia. Ordulari bat ordu jakin batera iristen denean, lortu genezake bere kontaktua ixtea edota normalean itxia balitz irekitzea. Ilunabarreko etengailu baten bitartez gauza bera. Ilunabarra heltzean lortu genezake irekia dagoen kontaktu bat ixtea eta goizaldean berriro irekitzea. Eta mugimendu sentsoreekin lortuko genukeena da infragorriek temperatura aldaketa neurtzen dutenean kontaktu hori ixtea eta edota irekitzea. Hori esanik, sentsore digitala definiturik edo ulertuta zer den, lehenengo sailkapen bat egin behar dugu. Lehenengo sailkapen hori kontaktuaren elikaduraren araberakoa da. Alegia, kontaktua tentsioduna izan daiteke sentsore batzutan, kasu hauek esaketerako, ikusten duzu kontaktua goialdetikan, fabrikatikan, elikatuta datorrela zuzenean 230 voltatara. Bai ordulari, bai etengailu ilunabarrekoan eta bai mugimendu sentsore gehienetan horrelakoa izaten da egoera. Bai, kontaktu bat aurrez 230 voltatara konektatuta etortzen da. Zergatik? Normalean sentsore hauek erabiliko direlako 230 voltatara elikatzen diren kargak elikatzeko. Esateko kaleko farolak, esateko alarmak, esateko ohiko bonbilla edo lanparak. Bai? Bestaldetik, izan daitezke sentsoreak kontaktua tentsiorik gabea dutenak. Esaterako gelan dugun ordulari hau. Kasu honetan ikusten duzuenez, ordularia elikatu behar da, 230 voltatara funtzionatu dezan, bere denbora kontatu dezan, hori programatzean mugitzen duen kontaktua ikusten duzue kasu honetan ez dagoela lineara konektatuta. Ez dago 230 voltatara konektatuta. Zer esan nahi du honek? Kontaktu hauek erabili daitezkeela beste edozein motako zirkuitu bat ireki edo ixteko, esaterako korronte zuzenera elikatutako edozein zirkuitu 5 voltakoa esaterako. Bai? Kontaktua etengailu moduko bat litzateke librea dagoena eta erabili genezake edozein tentsiorekin. Bai? Hori esanik, esango dizuet, gure laborategian ditugun elementuetan hain zuzen ere, mugimendu sentsore honetan, esaterako, 3 ari ditugula, bai? Eta ilunabarreko sentsore honetan ere 3 ditugula. Bai? Konfigurazio beretsua daukate. Badago kable bat beltza dena, beste bat neutroa dena, linea eta neutro, linea eta neutro, linea eta neutro, eta ikusten duzuenez, badauka beste kable marroi hori, eta kable marroi hori dagokio kontaktuaren irteerari, ez da puntu honi, edo mugimendu sentsorearen kasu honetan puntu honi. Hau da, sentsore digitalen artean egin daiteke lehenengo sailkapena. Berriro diot, tentsiodun kontaktuak eduki ditzakete, edota tentsiori gabeko kontaktuak izan ditzakete. Bai? Hurrengo bideoan azalduko dugu nola lortu genezakeen kontaktua tentsiodun kontaktu batekin elikatzea 230 voltakoa ez den elementu bat. Hurrengo bideoan azalduko dugu. Laster arte.